ospitaletxo zahar baten, baita zango zeakitune bat, osatxu bat almatzen. Tabarrenenen, aio da Jesus Nazaren. Jesus divino gauaren hotza jausten dani eta zile. Jesus divino gauaren hotza jausten dani eta zile. Ordu biolak zaitzen bada gana du guztile. Tabarrenenen, aio da Jesus Nazaren. Gauon bat pasa izue, urrengor artian, jauna gorde zaiezela, osasun bakian, Jesucristo. Haize polita